Haiekin jatorra naiz, zuk hartu kontuan. Horrela sentitzen naiz, modu seguruan. Jarraitu nahiko nuke, oraingo moduan. Gure gazi. Eta gara zidutako puntua. Urduritzen alzara, publiko aurrea. Ez alduzu ikusten, hanka mugitzea. Gainera egin behar dut, bertza bapatean. Ni lasai egongo naz, hemen dilatean. Azkenik Ainhoa. Guretzat zorionez, laizzer dator ruda. Ta egingo ditugu hainbat aventura, lagunekin batera, ondartzan gustura, dibertitzeko ordua guretzat heldura.
Segui ver.